Bueno, ikusi zue, bigarren postu bat, egia esan urtxe eukide garaipena, baino ezin izan doizan, baino alare oso kontentu bigarren postu honekin. Eskerak eman aizkizuet danoi, aste-zaste ikusten eontzaten guztiri, apoio mezuk bialdu dituzuen guztiri, eta, bueno, batez ere hoxe, familia lagunei eta malurri behai ebai, netzako izan da, oza, kriston bikote izan dalako, asko erakutsi ditelako, netzako amatxu izan dalako, eta hoxe, mila esker da noi, placer bat izan da abentura hau, kriston esperientzie eramango dut etxea, ikasketa handi bat, jende asko, así que hoxe, mila esker eta aurren arte. Bueno, bukatu da ba, programa bukatu da, dena eman deo, Xabi eta Bilek, ezin izan da, finala irabaztia. Eskerrik asko, horre ondu zaztenak guri jarraitzen eta guri animatzen, eta Xabi, la hostia jaz. Earki pasai direkin. Gaztea.